Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur funtzioen eta grafiken ariketa bat egingo dugu. Ariketa honek 3 atal ditu. Lehen atala, erreferentziat koordenatu sistema bat eraiki f puntutik pasatzen dena. Bigarren atala, puntu bakoitza ze kuadrantetan dagoen adierazi. Eta c puntua, puntu bakoitzaren koordenatuak adierazi. Beraz, A atala esaten digu, erreferentzia koordenatu sistema bat eraiki behar dugula f puntutik pasatzen dena. Beraz, lehen da bizi izango litzateke f puntua topatu. Hemen izango genuke f puntua. Beraz, koordenatu sistema bat eraiki beharko dugu f puntutik pasatzen dena. Beraz, hemen ardatzak jarri beharko ditugu f puntutik pasatzen direnak. Beraz, hemen gogoratu, ordenatu ardatzago izango litzatekela, i ardatza, garrantzitsua beti, bai gezia eta ze ardatza den adieraztea, eta ardatza hau, absis ardatza izango genuke. Hemen berdin, gezia adierazi eta isa puntua esan. Gogorarazteko absis ardatza dela, esan zuen trukotxoa. Hemen A bat jarriko genuke eta ikusiko genuke marratxo hau absis ardatza dela. Beraz, bigarren atalak esaten digu, puntu bakoitza ze kuadrantetan dagoen adierazi. Kasu honetan, A kuadrantea, A puntua lehen da bizi ze kuadrante den bakoitza jarriko dugu. Hau lehen kuadrante izango genuke. Bi zenbakiak positiboak, gogoratu, plus isa, plus i. Hemen izango genuke bigarren kuadrantea, izango genukena minus isa plus i. Hemen izango genuke hirugarren kuadrantea, minus isa minus i. Eta hemen izango genuke laugarren kuadrantea, izango etxatekela plus isa minus i. Beraz, behin hau jarrita, A puntua ze puntutan dagoen, ze kuadrantetan, izango genuke lehen kuadrantean eta bigarren kuadranteen artean dagoela. Ze izango etxateke, 0 zenbakia, i barkatu, 0 zenbakia izango etxatekela. B puntua, B puntua ikusten dugunez, bigarren kuadrantean dugu. C kuadrantea berdin, esango genuke, bigarren eta hirugarren kuadrantean artean dagoela, ze justo arratsatik paratzen da, isa zenbakia badauko, baina ez dauko i zenbakitik, beraz, i 0 izango etxateke. D kuadrantea jarriko genuke hirugarren kuadrantean dagoela, ikusten dugunez hemen isa negatiboa duelako eta i ere negatiboa dauko, eta azkenik puntua izango genuke berdin, hirugarren kuadrantean eta laugarren kuadrantean artean. Isa ez delako mugitzen isa ardatzatik eta i ardatzean bai. Azkenik hemen f puntua dugu eta esango genuke f puntua jatorrian dagoela, 0,0 puntuan. Lehen atalean adierazten digute, sistema koordenatu bat adierazi behar dugula f puntutik pasatzen dena. Beraz, orain, puntu bakoitzaren koordenatuak adierazi. Beraz, atik hasteko esan dakoa, kasu honetan, hau bat izango dugula dala, hemen bat, bi, hiru, hau izango genuke, gutxi gora bera, bat, bi, hiru, hau, bat. Beraz, A puntua ikusten dugunez, isa ardatzean bat mugitzen dela, beraz, A bat, eta i ardatzean ikusten dugunez ez gora ez bera mugitzen. Hemen mantentzen da, beraz, kasu honetan 0 izango genuke. Gogoratu, lehen puntua isa dela eta bigarren puntua i. B puntua bigarren kuadrantean dugunez, badakigu izango duela lehen zenbakia negatiboa, isa ardatzarena eta i zenbakia positiboa. Beraz, hemen ikusten dugunez, bat izango genuke, minus bat, barkatu, B puntua minus bat, jatorritik eskerretara doielako, eta i zenbakia positiboa izango genuke. Hau da, 3. C puntua hemen berdin, bigarren eta hirugarren kuadrantean dugunez, izango genuke, hemen minus 3 izango litzateke,
Baino, ikusten dugunez, I ardatxan ez da mugitzen, izan mantentzen da bakarrik, beraz hemen 0 jarriko genuke. D puntua. D puntua hirugarren kuadrantean dugu, eta ikusten dugunez, bi negatiboak izan behar dira. Beraz, hemen -2 izango genuke, -2, eta hemen -1. Gogoratu, ni ez ditut zinua jarri, baina gogoratu beti jatorritik eskerreta dauden zenbakiak negatiboak dira, eta jatorritik bera dauden zenbakiak ere negatiboak dira. Niri ahaztu egin zait, baina gero ariketa egiterakoan gogoratu ondo jarri behar duzuela. Izkia, hemen izango genuke, hemen berdin, hirugarren eta laugarren kuadrantean artean izango genuke, beraz, isa zer izango izateke, ze ikusten dugunez, ez da jatorritik mugitzen, ez eskerretara ez eskumara, beraz hemen 0 jarriko genuke, eta ikusten dugunez, -1 faten da bera. Azkenik, F puntua, esandakoa, sistema koordenatu bat eraiki dugu justu hemendik pasatzen dana, beraz, hemen jatorra izango da. Hau da, 0, 0 izango da. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikustegatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.